Ai de korrika, ala zankoa. Ai de korrika, arraio pola. Ai de korrika, dida korrika. Ai de korrika, bejon deigula. Opa Joseba, Kaixo. korrika badator eta korrikaren inguruko kantak aztertzen ari garen honetan. Zuek ere, Tapia eta Leturiak, 1983 urtean, korrikaren ediziorako kantua egin zenuten. Bai, halaxe tokatu zen, ausartu ginen, eta halaxe. Orduan Tapia eta Leturia elektrikoan genbiltzan, band baino lehen txogo, pare bat disko uste eta aterea genitula, eta hortxe berba hirugarrena prestatzen. Imaginatzen dut horrelako eskaera bat, taldean gustora hartuko zela, ez? Bai, bueno, hortxe genden, ez dakit nola esan, halako revelazio bat izan zen trekitixa elektriko horretan gure taldia, eta orduan, bueno, bete-betean ginen, eta bai, eskaera gustora hartu genuen, da, bueno, gero kantuak ere izan zuen nolako zea bat, ongi sartu zen, edo baliozun, korrikarako, ez dakit asmatu genuen, nik uste sideko estilo zea hortan uste egoki etorri zela. Amurizak abiatu zuen korriken kanten biografia hau edo ibilbide hau, eta bueno, garaiko kanta zen, bertso baten gainean egindako akapelako abesti bat, zuena esan daiteke, aipatu duzun bezala, korrikarako espreski, korrika egiteko espreski egokia zen kantu bat, ez? Ritmo askoko kantua zen, estribillo pegadizo bat, eta korrika egitea motibatzen zuen egitakoa. Bai, hoize zen eskatzezuna, ez? Korrikarako nola zen, bueno, egoki zetorren, sideko erritmo horiek egoki zetozen, eta hola, ja, bete-betean abitu ginen hortik. Korrikak beti izan du, ez? Garaiko kantak egiteko aukera gaur egun, erritmo modernoagoak hartu dute aurtengo orain dela 3 urteko kanta, Amurizak bertsotan intzuen, Eganek rock giroetan egarri zuen, Akelarreke bai, eta gero denboran bestelako giroak egon ziren. Aipatu duzun bezala, 80. hamarkada hasiera hortan trikiak gogor jo zuen, zuek ere tope ibili zinaten garai horretan, eta kantuak islatzen zuen garaian bizi-bizia zeon musika estilo baten kanta, ez? Bai, nik uste bakoitzak beretik emate genula. Hortan nahi ginen, ordurako batiz gure gitarra jolea taldean zebilen, zuzenekoetan, eta maite genuen estilo hura, eta beraz hortan genbilen, eta nik uste talde bakoitzak beretik jozuela, eta egokizeto horrela hori. Musika Tapia eta Leturiak egindakoa, eta letra berriz, Jon Sarasua bertsolariak. Hoize da. Ondo jakin izan zuen korrika dana islatzen, ez? Aide korrika, deialdi bat korrika egiteko, eta letraren barnean aipatuz korrika egiteko zenbat modu daude, eta Euskal Herrian nola izendatu egiteken gauza bat egiteko hainbat modu, ez? Bai, garai hortan gu oso Jon Sarasua zale eginean, bertsolariak oroar, kontaktu handia eduki genuen haiekin, nik uste haiek salbatu gintuztela, ze gu letretan askoz atzenduago gentozen, eta Jonek bertsoaz aparte beste ekarri bat, modernoagoa, argitasun handia erakustezun Jonek, eta kasu honetan, hori, zenbat hitz zeuden, ezagutu ere ez genitu egiten gaina, berari esker jakin genituen zenbat modu ezberdinetan korrika hori nola esatezen Euskal Herrian. Eta era berean kantuan aipatzen da Euskal Herriko hainbat herri, korrika bertatik pasatzen dela, eta zuek ere jotzen ibilitako herri pila bat, Euskal Herri oso azterkatu zenuten 80. hamarkada horretan, Tapia eta Leturiarekin, ez? Bai, dantza talde ginen, eta herriko festetan ohitura handia zegoen. Gu bezalako taldeak, gure aurretik berbena taldeak, plaza handia zegoen, eta tokia gure esperimentuetarako eta baita ere gure musikak eta aurkezteko. Orduan, bai, garai oso ona izan zen alde horretatik.
letrara itzuliz, dago zati batola politi iruditzen zaidala, da aipatzen duela korrika egiteko ez dela izan behar korrikalari profesionala, balio duela potegeldoentzako eta esprinterrentzako, ez? Hori aipatzen zuen kantak eta hori da igual korrikaren magia, ez? Bai, formula oso polita da. Dena den, bai, gero urteak pasa ondoren, erabat uste profesionala zatu indala, jende guztiak korrika dabil, markak hautsi nahian eta ez dakit ezotegean pasa korrikako kontu honetan. Eskerrako hain batzuk geratzen diren, ez? Geratzen garen. Hori da. Ondo, Joseba, korrika badator, laster egongo da gure artean berriz ere, imaginatzen dut, etortzen den heinean, zu ere kantugile bezala, zirrara berezi bat sentituko bezula, ez? Bueno, oso emotiboa da, karrera bera oso polita da, idea zoragarria da, eta geografia hori ikustea eta gauez eta egunez, eta nik uste zirraragarria dela. Eta gero, kantuak laguntzen du. Kantu hori entzuten da, korrika zoazenean, da nik uste, oroar denek asmatu dutela ondo txertatzen doinua, ritmoa eta idea hori, bai. Nik uste, taldek garbi hartzen dute idea eta gero funtzionatzen du. Esango nuke agian ekimen ezberdinetako egiten diren kantu asko desagertzen direla, ekimena pasa eta denbora gutxira, ez geratzen dira ahazturan. Korrikako kantuak esango nuke batzuk eta tartean zuena, oraindik ere noizean behin entzuten direla txondetan eta horrelako jaietan kanta aipatu duzu arrakasta handi izan zuen eta gerora ere asko entzun den kanta dela esango nuke. Bai, hori gertatzen zaigu gure kantu guziekin, ez? Gu saiatzen gea, gerorako ere behar arrasto utziko duen kantuaren bila, ez dugu beti lortzen, edo oso gutxitan, eta hemen hauetan ere gauza bera pasatzen da batzutan, ez dakit zergatik, jendearen memorian gelditzen da, eta beste batzutan ez, eta behar hori da musikaren ezaugarri bat, ez dakigula ziur zerk kantatu arazten jartzen duen jendea, eta baina hortan saiatzen garela, bai. Beraz, aipatu bezala korrika badator, aurten ere, kilometroren bat, metro batzuk egiteko prest? Bueno, kasu, igual ingo dugu parion bat, iketanik. Izan daiteke. Terrenon bat, ola inor ez dagoen bat. Aldapa bera doan bat, ez? Hoi da, goizeko bostak aldea edo, a ber. Earki, esprinterrak edo potegeldoa, baina horri izango gara. Korrikan, eskerrik asko Joseba. Eskerrik asko. Eta bertan ikusten gara. Ai de korrika, ala zankoa, ai de korrika, arraio pola, ai de korrika, dida korrika, ai de korrika, bejon deigula.